Pixkat ideia hau izan da, udaran egin dugun hondartzetan eta beste leku batzuetan elkartearekin, egizaren aurkako elkartearekin, Biarritzeko LGP Biarritz eta gehitu, Hegoaldeko elkartearekin batera, egin dugun kanpaina baten nolabait hanekan sortutako ideia bat. Kontua da, udaran elkarrezketak egin ditugu hondartzetan, batez ere gizon homosexualei begira, eta orduan proposatu diegu topagune bat sortzea, bilkura bat, pixka bat beraien kezkak eta nolabait GIP IESaren inguruan dituzten kezkak eta arazoak eta horri buruz hitz egiteko nolabait solasgune ireki bat sortzeko. Horrelako zerbait pixkat egin genuen, hondartzetan topatu genuen jende horri nolabait konbita luzatu genien egun haietan hona etortzeko, Baionara etortzeko eta 30 bat lagun edo elkartu ginen. Eta aberatsa izan zen. Eta horren kontua da, ideia da orain hori bera neguan zehar egiten hastea. Eta horren gaurko saioa da nolabait proiektu berri horren lehen urratsa. Eta ez dugu nahi nolabait guk inposatu nola egin beharreko litzateken bilkura hori, zertaz hitz egin behar dugun, zer den jendeak gehien kezkatzen dituzten zera gaiak, baizik eta alderantziz. Nahi duguna da entzun eta jaso, eta azkenean elkarteetan gertatzen zaigun arazoa da, ditugun baliabideak oso murritza dira, orduan, eta gero eta murritza gainera, orduan ahalik eta ongien baliatzeko, ideia da, benetan jendeak kezkatzen duen gaiei buruz jardutea. Eta pixkat horren abia puntu izan nahi du gaurko bilkura honek. Ze jende mota hurbiltzen da olako bilkuretara? Dago bideratua, dago zuzendu beto esan da, gizon normalen esaten dugu homosexuala, baina guk IESaren arloan, prebentzioaren arloan nahiago dugu pixkat termino zabalago bat erabili, eta esaten dugu gizonekin sexua duten gizonak direla. Zergatik hori, pixkat IESaren errealitatea bestelakoa da, batzutan ez da orientazio sexualarekin era bat lotzen, eta gertaliteke esate bateko espetxeetan gizon heterosexualak egotea, baina espetxean dago delako eta besterik ez daukatelako edo harreman homosexualak izatea. Gertaliteke ere gizon heterosexual batek prostituitzen denean harreman homosexualak izatea. Orduan horregatik uste dugu terminoa zehatzagoa dela eta gure barruko nolabait hizkeran erabiltzen dugun kontzeptu hori da. Gizonekin sexua duten gizonak. Eta pixkat hori bideratutako bilkura bada. Arazoa da adibidez presoen kasuan, haiekin prebentzioa nola egiten duzue? Hegoaldean behintzat gu ez gara hortan jarruten, badago beste elkarte bat hortara bideratzen dana, baina azkenean ez da bakarrik hori adibide bat besterik ez da izan, baina ez da izan ez dut esan nahi presoak etorreko direnek bilkura betara, bezik eta kontzeptua zabalagoa izan behar du, ze bestela ere horrelako muturreko egoerak egon gabe ere bada hainbat jende bere buru homosexualizatu ez daukana, baina azkenean harremanak gizonekin dituena. Horren, pixkat, jendea gehiagi zelkatu gabe, eroso sentidadin, eta jende hori nolabait bilkura betara etor dadin, horregatik erabiltzen dugu kontzeptu zabalago hori. Gaur beraz bilera bat antolatzen duzue, eta hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera egingo dugu pixkat bilkura honetan jendeak proposatzen diguna eta aldugun neurrian. Asmoa litzateke, hori maiztasun batekin egitea, ez dakit hilabetean behin, edo zerbait. Baina ez dugu ezerra aurreratu nahi, hain zuzen ere, gertalitekelako, jendeak esatea, nik esan honen beharrik ez daukat. Edo, igual oso jende gutxi tortzea, torren esatu duzu, igual gure indarrak alegin honetan jarri ordeaz, igual hobe genuke lan hori bere egitea beste arlo batean. Orduan pixkat izango da, bilkura honetatik ateratzen den proiektu berria izango da. Orduan, izan behar du, nahi eta nahi ez, errealitatearen beharretara nolabait egokituko da. Mila esker.